Agur terdi pilotazaleok, Zumarragako beloki pilotalekuan, Goñiren oroimenezko 34. txapelketaren finalak, eta lehendabiziko partida, txapelketa herrikoiaren finala, Beñatagirrek eta Jon Tapiadorrek jokatuko dute Mikel Rodriguezen eta Iker Alemanen kontra. Iaz ere final berbera jokatu zuten, iazko irabazleak Agirre eta Tapiador. Ondoren lauterdian gazteen artean indarrak Arkaizmuruak eta Bingen Beitiak neurtuko dituzte, eta binaka elite mailako finalean Arribilaka eta Elortz izango ditugu Igoaren eta Bernaolaren aurka. Eta gurekin dugu esatari laguntzaile Josu Biana. Zer modu, Josu? Primeran, kriston ilusioakin gaurko partidok ikusteko. Eta jendea ere bai. Dagoeneko armailak bete xamarrik eta oraindik sartzen ari dira zaleak. Pilota gozoarekin jokatzen dute txapelketa herrikoia eta beste pare bat muga ere badituzte. Horietako bat, iaz ikusi genuen, denbora muga bat badutela, 35 minutuan amaitu behar dituzte lanak, 18 da, 18 inor helduko espalitz, 35 minutuan aurretik lijoakeena, litzateke irabazle. Eta horrek ikusi genuen, iaz dinamismoa ematen diola partidari, Josu, eta aurten beste muga bat ere jarri duzu, Esaguzu? Bai, oain aurten beste berrikuntza bat ere badago, bikote batek 4 aldiz jarraian baina gehiagotan ezin do 3,10 pasa, eta bueno, azkenen neurri horrekin saiatu eguna da, geroz eta dinamismo gehiago izaten, eta bueno, azkenen aurretik handoan bikoteak ere beti atzea bota beharren eta denbora pasatzen utzi, bueno, aurrelari aurkariak ere partidan sartzeko aukera izan dezan. Alegia, pilota gozoarekin, beti jokoa motelagoa da, tantoa bukatzea zailagoa, baina hartu dituzuen, azken 2 urte hauetan hartu dituzuen neurri hauekin, horixe, dinamismoa eta alaitasuna bilatzen duzu. Bai, eta bain, bueno, ikusikoa ziurrenik lehenengo 15-20 minutuetan partida motelagoa izango dela, baina azkeneko 15-20 minututan atzetik doan bikoteak arriskatu beharko do, nahi baldin badio partidari buelta eman, eta hor ikaragarri bizitzen da partidua, eta bueno, hartu ditugu neurriekin oraindikan ere gehiago. Lehendabiziko tantoa jokoan, eutsi Tapiadorrek, gozo. Txokoa zaintzera ongi joan da Aleman, baina pilota erditxosteginik ez du eramaterik izan. Bat eta huts gorri. Bai, eta bueno, lehenengo tantontan ikusi deu bi atzelari oso sendo dauzkagula, Aleman eta Tapiador. Pelota errezkentzen dute, huts gutxi egin, eta bueno, hor saiatuko die bai Rodriguez eta bai Agirre pixkat pelota moitzen eta aurrean tantoak egiten. Agirreren sakea oso motza izan da, doi pasatu du 3,10. Ormabikoa ikuskarria. Hobeto egiteri baldago. Erabat ustekabean harrapatu Rodriguez eta txaparen gainean bikaina benetan ikustezagun berriz. Zoragarria. Aparta. Sokoan erraz heldu da Rodriguez eta atzeratu eutsi Tapiadorrek, ongi. Txikitzera joan da Rodriguez. Ondo gurutzatutako gantxoa, baina bete-betean beheko txintxera. 3 eta huts. Bai, eta bueno, eta bi tanto dotorein ditu Agirrek, eta aldiz Rodriguezek izan duen aukera horretan, ondo gurutzatu do, baino txapan jo, eta
eta 3 eta huts gorrientzat. 6-tik Tapiador, ongi. Agirre, Tapiador eta Rodriguez zumarragarrak dira. Eta aleman Urretxuarra. Hemen duzu. Bai, eta bueno, bi atzelarien inguruan ikusten dugu agian alemanek golpe biziagoa daukala eta ziurrenik momentu askotan dominatu ingo dola, baina bueno, Tapiadorrek oso ondo eramaten do bai eskubi, bai ezker, txokoa ere oso ondo defenditzen do, eta bueno, ikusten bezala izugarrizko pelotaria da, eta aurrean Agirre saiatuko da aukera daukan bakoitzean aire sartzen eta Rodriguezi lantzaia jartzen. Rodriguezen bolea. Eutsi Urretxuko ezkerrak. Ezkerka da luzea. Gantxona, jaso. Atzera orain. Denbora eman dio eta oso eutsi. Ezkerkada zoragarria. Haze tanto egin duen. Ari gara, gauza politak ikusten. Bikaina izan da benetan. Asko arriskatu du. Baina ezin hobeto irten zaio. Hor duzue, garbi barruan. Oso dotorea. Baita hor, ikusi dugu Iker Alemanek ze rekurtso dauzkan. Tanto askotan ezker bizi horrekin domina egingo du, baina gero hor aurrean pelota daukanen bai txokora eta bai zabalera moztuz min asko indo txapelketa guztin eta ziur nago gaur ere hortan saiatuko dela. Eskuin bolea zabalera Rodriguezek. Atzera Tapiadorrek. Keinu. Ongi luzatua. Eutsi Alemanek. Txokoan. Jaso. Zirrizta. Eutsi Agirrek. Besazpiz. Ezkerkada luzea, asko ibili behar Tapiadorrek, zabaleko amarraren gainetik. Bildu. Ongi. Txapara. Jeitxe egin nahi izan du apur bat ireki ere bai, seguru asko. Bete-betean txapara. 27 minutu eta 28 segundo geratzen zaizkie. 4 eta 1 aurretik dira Agirre eta Tapiador. Eta hemen epaileak 2 ez ezik 3 ere badira. Ohiko 2. Eta 3. bat. Zuk arestian aipatu duzun hori zenbatzeko. 3tik atzera, zeinen ongi orain. Rodriguez zuloa ikusi du eta oso ongi pausatu du txokoan. Ezkerra irez. Eta 3. epaile hori eskuin eskumuturrean eskumuturreko gorria eta ezkerrean urdina. Eta beti eskuak goian dituela. 3tik atzera zenbat pilotak, bikote bakoitzak 3tik atzera zenbat pilotak adaio dituen zenbatzen. Hori da. Bai, eta bueno, azkenen pelotari guztiek badakite 4 aldiz baina gehiagotan ezin dutela 3tikan pasa jarraian, baina gero gertatzen da askotan partidako saltxa horretan sartuta zaudenean etzeala konturatzen eta batzutan nahi gabe 4 aldiz baina gehiagotan ere botatzen dute 3tikan atzea.
Oraingoan Agirreren utxa, 3 eta 4 badatozkie, gain-gainean dituzte. Sake luzea Rodriguezek. Aztertu egin zaio, baina ongi atera du Tapiadorrek. Hori ere Jaso. Aleman bostet erditik. Ezkerkada luzea. Ormabikoa, Ormabikoa, denbora eman dio alere Agirreri, eta txapan izango zen. Txapan izan da, 5 eta 3. Ederra izan da Alemanen Ormabikoa, oso ederra. Baina pilota honek botearekin demora dezente ematen du eta heldu egin da Agirre, hortxe duzue. Eta oso gaizto bildu gainera. Eta azkenean tantoa gorri. Onatx. Oso politea izan da Ormabikoa. Baina lehenbizikoan eraman bakarrik ez, ederki bildu gainera. Erdi-erdiko sakea. Eutsi ezkerrak. Bai, eta, bueno, momentuz ikusten egia tanto polit batzuk, utxen bat ere bai, baino hasiera honetan baita ere azpimarratuko nuke Tapiadorren lana. Hasiera-hasieratikan, Alemane baina golpe gutxiago izan arren, pelotakada guztiak eramanez, ez du utxik egin oain arte eta gaina izugarrizko defentsa erakusten nahi da. Aleman. Erki luzatua. Eutsi Tapiadorrek. Sokoan erraz heldu da. Atzeratu Alemanek, Jaso. Zabalera. Eraman. Goiti berako bolea. Aztertutako pilota Eraman Alemanek. Eskuinez orain, jo duen lehenbiziko pilotaka da eskuinez. Ezkerra irea, bizi-bizi. Asko zabaleratu da. Moztu Agirrek. Tapiador. Atzera. Bat ireki Alemanek. Berriz ere bai. Sokoan deja da. Baita Rodriguezek ere. Ordu. Heldu egin da Tapiador. Tanto gorra jokatzen ari dira. Gantxo ederra. Eta tanto. Lehenbizikoan jodu, baina jasotzerik ez. Tapiadorrek. Hor zabalean geratu den zuloa zaintzera oso ondo joan da. Bai, eta tanto oso gogorra izan da, eta bi bikotek denbora eskatu nahi izan dute, ez dakit azkenen epaiak zein egin dion kasu, baina bueno, tanto oso gogorra izan da, ikusi da azkeneko pelotakadetan Aleman baita jokaldia egiten saiatu ala, nik uste hein handi batean nekearen ondorioz, eta bueno, tanto hauek askotan eragin handia izate dute partidan zehar. Ze, bueno, egon die aurrea atzea eta defentsa lan asko egiten, eta ea urrengo tantotan
nola rekuperatzen dien horrelako tanto gogor batetik. Hor duzue, Iker Aleman, aukien jarrita. Rodriguez kantxaradoa, eserita segitzen dute Agirrek eta Tapiadorrek. Lau eta bost, partida berdintzeko aukera urdinentzat. Azpi-azpitik, Eraman. Atzera Alemanek. Zazpitik Tapiador. Ireki orain luze-luze, Gaizto. Hor, bolearekin oso arriskutsua da Agirre. Ireki, eutsi, Jonek. Txokora orain Alemanek. Eskuinez, ongi. Bai, eta Xabier zuko ondo esan dezun bezala, Agirre hor, bueno, aireko joko horretan eta gehien bat boleaz oso arriskutsua. Askotan, bueno, defentsarako pelotak dienetan aire sartzea eta gaina erasora pasatzen da, eta bueno, lehenengo tantotan Alemanentzat errezagoa izan daiteke txoko hori kubritzea, baina bueno, minutua pasatu ala gehiago kostatuko zaio eta Agirrek aireko joko horretan zulo gehiago aurki ditzake. Gantxoa, kontra erasoan Agirre. Ezker horman sartzera zijoakion eta kezka horrekin. Ez dio konfiantzaz tira kolpea, jasotzerik ez du izan Tapiadorrek. Atos Jaun Andreo Gados. 20 minututik behera geratzen zaizkie. Bosna. Bai, eta bueno, 20 minututik bera gehatzen dien honetan, badirudi 18 tantotara iritsiko ez diela, beraz, bueno, iritsikoa momentu bat denborari asko begiratu beharko diotela eta pixkat kudeatzen saiatu geratzen zaien denbora. Bai irabazten nahi denentzat eta bai atzetik doazenentzat. Bai, oraingo batez bestekoaren arabera, 18 gabe amaituko lituzkete lanak. Erki moztutakoa Rodriguezena, jaso Agirrek. Ezker bikaina, ongi Tapiador. Ormabikoa, jaso Rodriguezek, atzera, denbora emango dio Eraman Alemanek. Ongi Tapiador. Goiti berako bolea, baina txapara. Lehenbiziko aldiz horrentxe aurreratu dira Rodriguez eta Aleman. Bai, eta egia da, bueno, Agirrek oraingo bole hau ez dola asmatu eta txapan jodola, baina egia da min asko egin dezakeela arma horrekin. Orain Alemanei egin dio aurrea jun behar izate hori, berriz ere atzea bota dute eta bueno, minutuak pasala Aleman izaten edan lan karga hori
oso garrantzitsua izan daiteke. Beste ezker zehar bat, oraingo hau kanpora. Seina berdin. Agirreren sakea. Une honetan 17 minutu terdi geratzen zaizkie, beraz denboraren erdia agortu dute. Atzera alemanek. Txokoan, Ormabikoa dotore. Bere burua saldu du oraingoan Rodriguezek. Beñat-Aguirre. Azkerkada luzea. Atzera berriz ere. Jon Tapiadorrek, eutxi. Geitxi, Ormabiko, dotorea berriz ere, eta biparetaz egindako hirugarrena du. Orain hurrengoan, Rodriguez harrapatuta zeukan, eta asko arriskatu beharrik gabe, baina beste biak lehenbiziko ura bereziki, baina hau ere oso dotorea. Txaparen gainean, teknikoki gauza ederrak egiten ari da Agirre. Bai, eta gehien bat Agirre hor kontraerasoan pelotari oso arriskutsua da. Aukera daukan bakoitzean saiatzen da zuloak bilatzen eta hor Rodriguezi min egiten eta ikusiko dugu ea hurrengo tantoak nola juten dien, baina orain Rodriguezen huts honekin 3 tantoko abantaila Agirre eta Tapiadorren alde eta nik uste dut orain partida asko irekiko dela. 6 eta 5 aurretik jarri dira urdinak, baina denbora gutxian 4 tanto egin dizkiete. Erdiko sakea. Moztu ederki. Ormabikoa jarrita dago Tapiador. Atzelari lanetan, orain Agirre. Bakoitza bere lekura. Gantxoa. Ongi. Jokaldia Rodriguezek, baita Agirrek ere ireki. Ongi bildua. Atzera Rodriguezek. Boleaz goxo-goxo, ireki Agirrek. Gaiztotu egin zaio, baina jaso. Bi gainari da, Tapiador. Hemen zabalean zuloa bazuen. Baina txapapera.
Bai, eta bueno, hain Agirrek dejada egin nahi izan do zabalean eta bera juntzaio, baina erakutsi dute zer nolako defentsa duten. Eta bueno, bi tantoko abantaia gehiegi ez dirudien arren, pelota honekin eta beraiek duten defentsarekin kostatuko zaie Urdinei partidari buelta ematea. Javier Carballo ikusi duzue irudietan, Gipuzkoako federazioaren presidente izana, Behinola, aspaldiko kontuak dira. Eta semeetako batekin, eta ondoan Gonzon menbil zuen. Estalari handia izana, eta gerora Euskadiko Pilota Federazioaren lehendakari ere izana. 13 minutu eta segundo bat, horixe da partida honi geratzen zaiona, jokoari geratzen zaiona, etenaldietan erlojua ere gelditu egiten duten oski. Eta hemen dituzue Beloki Pilota Eskolako aurrak. Talde ederra etorri da. Bada mugimendua, Josu Pilota Eskolan. Bai, egia da urtez urte geroz eta ume gehiago apuntatzen diela pelotan jokatzera eta bueno, azkenen saiatzen gea urtero pelota eskola animatzen eta ahalik eta jende gehienak kirol polit honetan joka dezan. Berri ona da, gero eta aur gehiago izatea. Seitik eutsi Tapiadorrek. Ez du alferrikako arriskurik hartzen. Material honekin asko balio duen lana da. Eutsi. Fisikoki lan luzeari beldurrik ez dio. Eta oraingoan Rodriguezek arrisku handiak hartu ditu, eskuin boleaz. Oso trakets irten zaio jokaldia, 10-7. Eta esan dizuet etenaldietan erlojua gelditu egiten dutela, baina etenaldiak eskatzen dituztenean epaileari eskatu eta esertzera etortzen direnean, tantotik tantorako etenaldietan erlojuak jarraitu egiten du eta laster ikusiko dugu Urdinek tantoren bat egiten dutenean berehala joango dela Rodriguez sakea ateratzera, zer remedio? Bai, hori da, oain ja gorriek ez dute presarik. 11 minutu pasa gehatzen dien honetan, Urdinek tanto dituten momentuan segituan pelota hartu eta sake ateratzea joango die, ezin dutelako denbora alferri galdu partidari buelta eman nahi baldin badiote. Atzera alemanek. Golea gaizto Agirrek. Hori ez du gozatu. Alemanek ireki. Ondo Aleman. Eutsi Tapiadorrek. Gantxo bizia, denbora eman dio Agirreri. Moztu txokoan. Alemane bolea. Agirre txokoan dejada. Ongi, eman. Bai, eta Urdinentzatu hain lan oso zailak bide. Ikuste egun bezala Agirre eta Tapiadorrek izugarrizko defentsa dute. Fisikoz ere partida luzea jokatzeko inungo arazorik ez, eta bueno, asko arriskatu behar dute tanto bakoitza egiteko eta arrisku horiekin askotan hutsak ere etortzen die. Orain ere zenolako pilota eraman duen Agirre, zabalera Tapiadorrek, eraman Alemanek. Beno, lehen da biziko aldiz, hementxe pasatu da erasora Tapiador eta iaia bukatu du gainera.
tanto bizia eta nekagarria. Aleman, ireki bikaina benetan, baina leher egin da. Ez buruan golpea hartu do, bai, hor Zabalera, bai, lurrea botadan horretan. Dena izo hartu. Begira, hemen eraban hasita izan da jokoa, hemen izango zen. Hor, handia gainera, Askateko handia hartu du. Bueno, ikusten da mutiko bizkorra dela eta denen beharrean da. 9 minutu terdi geratzen dira. Bederatzi minutu eta laurden geratzen dira. Sakeak 8, erreferak 11. Baita bain, ziurrenik partida baindik ere askoz gehiago bizituko ala. Urdinek nahita ez arriskuak hartuko dituzte eta gorriek defentsaz gain ziur nago Agirre saiatuko ala hor aurrean kontraerasoan tantoak egiten. Ezkerra irea, Ormabiko Agirrek, Zabalera. Gainean, suerte puska batekin. Iker Aleman, Erki eramana. Moztu Agirrek txostaren bila, nahiko egin du. Atzeratu eta zabaleratu Agirrek, eutsi Rodriguezek. Aleman oraino raitzin horretan eta ederki harrapatu dezkatoa. Zeinen ongi Agirre. Aurrelari irudimentsua da eta teknikoki gauza agitz politak egiten dituena. 8 minutu geratzen zaizkie partida iraultzeko Urdinei lan zailak. Bai, eta Agirre erakusten nahi da zenolako rekursoa dauzkan. Boleaz min asko egiten do, baina biparetarekin ere 3 bat tanto egin ditu. Dejadaz ere oaintxo bertan tanto oso politia egin do, eta bueno, iaz txapela irabazi zuten bezala, aurten bide oso honetik handoaz berriz ere txapela berreskuratzeko. Moztu Agirrek eta Rodriguezen ahalegina ustela. Gero eta alde handiagoa, 13 eta 8 partida utxia une honetan. Eta 7 minutu pasatxo baino ez. Zuen mot xamar geratu zaio eta ezin. Ormabiko Agirrek eta tanto. Eta bipareta eta olea izan ditu orain arte arma nagusi. Bipareta egin duen laugarrena izan da hau. Oso ongi jokatzen Agirre. Bai, gaina bipareta indarra askorekin egiten do eta pelota asko zabaltzen da. Ireki, Zabalean dejada ona, eta tanto Urdin. Eta orain Rodriguezek harinet atera beharko du.
Atera du. Bai, gutxien 10 segundu utzi beharra dauzka tantotik tantora sake ateatzeko eta horregatik Hor geldialditxo bat bai, egin du. hori da. Gantxo ona. Zabalera. Ezker boleaz, Urretxuarra. Jaso, Tapiadorrek. Sokora. Ezker zeharra. Gainean da. Eskuinez, eraman. Atzera Tapiadorroek ezker boleaz orain Aleman. Ongion. Berriz ere ezker boleaz. Iritsi eta ireki egin nahi izan du Rodriguezek. Txapapera. 15 eta 9. Azkenean 18ra heldu igual egingo dira hauek, Bai, bai, hemen azkeneko 5 minututan, urdinek, urdinak arriskatzen nahi die partidari buelta ematen saiatzeko eta bain bai, tanto asko zera azkarragoak ikusten nahi gehala eta agian 18ra iritsiko dira bai. Joan barruan, ze tanto hau ere, zoragarria. Ezker erra du Alemanek. Eta atzera zafratu ez ezik, ireki ere oso ongi egiten du. 3 baditu Zabalean eginak. Gantxo ederra, Jaso Agirrek. Bien tartera bolea, Ormabikoa, Tapiadorrek. Gainean, Jaso hori ere, Aleman! Ai, bia gantxe aurrean ziren, jokaldia egin du alere, baina ezker horma jo duenean. Pilota oso oker etorri zaio Agirreri, jasotzerik ez, eta etena eskatu du orain. Agirrek, 3 minutu eskas geratzen zaizkie. Bai, eta, zentzu askorekin eskadutako denbora, oain 3 minutu dituzte, orduan, gorriek pentsatu dute partida pixka lasaitzea, beraiek ere, auspoa hartu eta berriz ere, hasieran izan duten dinamika hortara bueltatzea. Bai, orain kaosik etzaie komeni. Ez hori da, eta lasaitzea komeni zaie. Urdinak hortan saiatuko die. Oain, ikusten dugu Rodriguezek ezkerraira ere oso ondo maneiatzen dola eta aukera daukan bakoitzan saiatuko dela hor aurrean jokaldiak egiten eta beste alde batetik lehen aipatu ezun bezala Iker Alemanek ezker horrekin rekurtso asko dauzka eta saiatzen da txokoan moztu, Zabalean, atzera bota eta saiatuko die segundu bakoitza aprobetxatzen partida honi buelta emateko. 11 eta 15. Bi minutu eta 54 segundu geratzen dira. Erlojua berriz martxan. Rodriguezen sake luzea. Zazpitik eraman Tapiadorrek. Gantxoa. Gaiztotu egin zaio. Oinetara. Jaso Jonek. Pilotaka da bizia, Jaso hori ere. Eta orain honetan Tapiadorren eskuinkada horrek ez dio denborarik eman Rodriguezi. Ez dakit oso ondo zer egin nahi izan ote duen.
gozatu gabea izan ote den iruditu zait, baina zalantzan geratu naiz. Bai, gero Agirreri barkamena eskatu dio eta nik uste dut ez dola guztiz gozatu pelotaka hori, baina bueno, tanto oso garrantzitsu izan da eta nik uste ja tanto horrekin finala eta txapela poltsikoan dutela. Hala ematen du, bai. Zuloa bazen, baina papera 17 eta 11. Azken tantoaren faltan dira Agirre eta Tapiador. Eta azken horren beharrik ere lukete erlojuari erreparatuta. Hormabikoa Tapiadorrek eta hortxe bukatu da partida. Minutu bat eta 11 segundo geratzen zitzaizkielarik egin du Tapiadorrek. Gorrien 18. tantoa oso gutxitan menturatu da errematera, baina egin duenetan zentzuz. Eta berriz ere txapeldun dira Agirre eta Tapiador. Bikote oso orekatu osatzen dute atzelariak. Pilotarik ez du galtzen, eutxi beti ongi harrita. Eta Agirrek berriz aireko jokoarekin, Hormabikoekin gaitasun handia du tantoak bukatzeko. Eta nagusitasunez irabazitakoa izan da txapelketa herrikoiaren final hau. Bejon daiela. Bai, eta bueno, azkenen txapelketa herrikoiontako bikoteri onena izan da, lehenengo egunetikan gaur arte, eta bueno, gaur final egun honetan erakutsi dute zer nolako bikotea osatze duten. Tapiador izugarrizko atzelaria, defentsa handikoa, eta gaina, bueno, kantxa asko kubritzen duna, eta Agirre artista handia. Eta hor, bueno, aukera auken bakoitzan erakutsi do zergatik handan izugarrizko aurrelaria eta zergatikan gaur ere erakutsi do bera dala txapelketako aurrelaririk onena. Honen bestez, lehen da biziko finala trenkaturik. Ondoren geratzen zaizkigun biak iragarriko izkizuegu etenaldi egin aurretik. Lauterdian bi gazte sasoiko Arkaitz Murua, Altzokoa, Bingen Beitia, Zeanurikoa, 18 urte Altzotarrak, 19 Zeaniztarrak, final irekia, agian Murua izan daiteke favorito, baina final irekia ematen du, eta ondoren berriz Binaka elite mailako finalean Fermin Arribilaga eta Oier Elortz izango ditugu batetik, Josu Igoa eta Aingeru Bernaola bestetik. Egin dezagun orain etenaldi bat.
Zumarragan, beloki pilotalekuan, Goñiren oroimenezko 34. edizioko finalak. Lauterdian Arkaitz Murua eta Bingen Beitia, Beitia bigarrena. Ondoren, binakako finalean, Arribilagak eta Elortzek neurtuko dituzte indarrak Igoarekin eta Bernaolarekin. Lehen da biziko partida, txapelketa herrikoiari zegokiona, 18 eta 11 irabazi dute. Agirrek eta Tapiadorrek, Rodriguezen eta Alemanen aurka. Josu Bianarekin diardugu, eta Josu lauterdiko final honetan, Gipuzkoarra agian favorito, baina alde handirik gabe, ala? Bai, ni egia esan oso partido irikia ikusten dutela. Egia da Arkaitz Murua agian favoritotzat hartu genezakela txapelketa hasieran, baina Beitiak erakutsi du txapelketa guztian zehar sekulako maila daukala, eta gaina, jokatu dituen partidotan denak liluratu gaitu. Beraz, nik oso partido irikia ikusten dut, eta ez dakit zein alde joko nuken. Hemen duzue, Altzotarra. 18 urte. Bat gehiago, 19 urte. Bingen Beitia Zeanuriztarrak. Finalerdietan askoz ere lan zailakoak izan zituen Muruak Beitiak baino. Ibarrak oso estu hartu zuen Murua, azkenean 22 eta 17, baina partida oso estua. Bai, Ibartarrak erakutsi zuen sekulako maila daukala, eta partida hasieratikan, maila altuan jokatu zuen, gaina, abantaiatxoa ere hartu zuen hasiera-hasieratikan, eta azken aldera nik esango nuke Arkaitz Muruak osoago bukatu zola, eta horregatikan partida aurrera ateratzea lortu zola, baina partida benetan polita eta gogorra izan zen semifinaletak hori. Aldiz, Nazabal Aixe menderatu zuen Beitiak, 22 eta 8. Bai, eta ni behintzat penatan gehatu nintzen semifinaletako partida horretan. Finala ordenetan Nazabalek izugarrizko maila erakutsi zon, Ibar Luzean aurka jolastu zon, eta 13-4 irabazten aizala Ibar Luzea lesionatu intzan, baina sekulako maila daukala erakutsi zon, eta semifinaletan baetzen maila berdina erakutsi, ez dakit urduritasuna jota, ala presioak, baina etzen lortu bere maila ematea. Sakea Beitiarentzat hasi da lauterdiko finala. Barruan, ongi jasoa. Pumpairez, bizi Beitia. Eskuin boleaz orain. Eta Muruak ezkerrez zutz egin du. Bat ere gozatu gabeko pilota. Bai, eta lehenengo tanto nahiko traketxa ikusi dugu, hor Beitia saiatu da 2 aldiz boleaz ematen eta ez do eskuan guztiz sartu. Eta orain, Muruan ikuste dut ezkerrakin saiatu ala pixkat pelota Beitiari hanketara bidaltzen, baina ez do asmatu. Sake pozoitsua, jaso Muruak. Beitia. Txokoan luze. Gantxoa lekutara joan zaio. Metro terdi baten okerra izan du. Ezkerra ire horrek lehen da biziko tantoa Muruarentzat. Bana. Bai, eta ea Muruak ze pelota hartzen duen, eta kontutan izan barra daukagu Arkaitz Muruak sake errematean min asko egiten dola, eta ea lehenengo pelotaka horrekin minitea lortzen duen.
Zazpitik abia da hartu. Bote. Ezker orman sartu gabea, eutsi Beitiak. Kanpora! Ongi jeitsi du, baina kantxa erdian joa izan da eta kanpora alde egin dio. 2-1 berriz ere Bizkaitarra aurretik da. Eta lehenengo aukeran ja sake errematean tanto egiten saiatu da, baina bueno, zuk esan duzun bezala oso pelotaka zaila zeukan. Kantxa erdian eta nik uste tankak 3. kuadro horretan zeuzkala. Eta bueno, gutxigati baina kanpoa juntzaio. Erdi-erdiko sakea. Eraman Muruak. Gainean da. Ireki Altzotarrak bere buruari denbora emanez ongi. Zean Iztarra hemen berriz airearen bila joan da. Ez du behar bezala neurtu, urruti xamar geratu zaio pilota. Eta berriz ere harrapatu du aurkariak. Bina. Eta nabari da kantxan dagon tentsioa eta bueno, txapela jokoan dutela. Eta bueno, lehenengo lau tanto hauek, lau utxu izan die. Egia da txapelketa guztian zehar sendotasun asko erakutsi dutela, baina bueno, hasiera honetan kostatzen nahi zaie sendotasun hori erakustea. Larri eramana. Ormabikoa ez da askorik zabaleratu. Pasatu eginda hemen Beitia. Zabalerago espero zuen eta Ormabiko ona izan balitz zabalerago behar zuen gainera. Ez da oso ona izan baina pilota azkar etortzen da hemen gainera. Hor duzue. Lehenbiziko aldiz aurretik da. Arkaitz Murua. Eta Beitiako rondo ikusi do, bueno, ze jokaldin bartzon Arkaitz Muruak, baina bueno, ondo kolokatu dan arren ez da lortu pelotakada hori eramatea. Jaso Beitiak. Ormabikoa. Ongi moztua. Eman dio. Zirrizta bizi-bizia, Jaso Beitiak. Zabalera orain ongi mugitzen. Ormabikoa, iritsi eta Jaso. Horra ere heldu eginda eta eraman. Tanto gogorra doa. Beitiarentzat bereziki. Ez du ezker orman sartu. Zeinen ongi Bizkaitarra defentsan. Ireki hemendik ere urrundik. Ordu. Txokoan luze. Hori ere Jaso haze tantoa. Eta hemen du. Janekatuta. Bolea. Eta tantoa urdin. Oso gogorra izan da tantoa, bereziki zean Uriztarraren zat. Batera eta bestera asko ibili behar izan du. Baina Muruak ez du nagusitasun hori tanto bihurtzerik izan. Hemen bebetik jokaldi egina izan du gainera nekearen lanak. Bientzat izan da gogorra, Beitiaren zatare gogorrakoa, baina Muruak ere ez zuen hor soberak inaundirik. Tanto bikaina jokatu dute. Bai, eta bueno, aipatu ez du tanto gogorra izan dela, eta nik gehituko nuke gogorra eta ona izan dela. Ze, bueno, azkenen Muruak oso ondo moitu do pelota, alde batetik bestea, Beitiak izugarrizko defentsa erakutsi do, eta azkenen defentsa horren ondorioz tanto egitea lortu du, eta bueno, iruditzen zait, hasiera pixkatotz hasi diela eta behar baino huts gehiago egiten, baina tanto honen ondorioz nik uste dia
partidan bete-betean sartuko diela. Beitiaren sakea. Abiadura handirik gabe. Kantsoa. Hemen ere errematera jona izan du altzotarrak. Presa kantxean eta partida eten egin nahi du orain. 4-3. Bai, eta Muruak rekurso handia dauzka ezkerraide horrekin, baina egin nahi izan du jokaldia benetan zaila zen. Beñat Mendiado Botellero. Beitiak elkar oso ondo ezagutzen dute, herritarrak dira. Elkarrekin aritzen direna, gainera pilotan. Beñat ere pilotaria da. Eta Muruak ere pilotaria du. Botellero, oso Botellero ezaguna. Jokin Altunarekin aritzen dena. Justu ere, Jokinen lehen guzu Gorka Altuna. Urretxu Zumarragako Sekundino Esnaola musika eskolako ikasleak ari dira hemen. Musika jartzen. Eta Ordiziako musika eskolakoak ere bai. Denak elkarrekin. Ondo elkar hartuz. Lau eta hiru. Erdiko sakea. Ez dakit nahita ari ote den zabalera ateratzen, edo erdi-erdira, baina bi behintzat baditu araxe ateratakoak. Boleakada bizia orain. Jaso Muruak. Beste boleakada gaizto bat. Jaso hori ere. Luze. Hau ez du gozatu. Gaizto bildua. Ormabikoa. Iritsi eta ezker ormarantz. Ordu Muruak. Ez du asmatu. Eta zepoan ederki harrapatu du aurkariak. Pilotakada horrekin ez du asmatu. Eta gero salduta geratu da gainera. Ez du askorik ireki Beitiak. Muruak pentsatu du. Ez zeukala zer eginik eta gelditu eginda hemen ikusiko dugu begira. Hemen geldialditxo bat egin du hor. Eta gero pentsatu du, jotzeko moduko adiat eta. Baina berantegi zen ordurako. 5-3 lehendabiziko aldiz, bi tantoren aldea. Bai, eta tanto zoragarri hau baita ere, bote, zairez, defentsa, eraso, rekurso handiak erakusten nahi dira bi pelotariak, eta bueno, ikusiko dugu hurrengo tantoak ze bide hartze duten, baina Arkaitz Murua pixkat beteta ikusi dut azkeneko bi tantotan, ez dakit Irunako tanto gogor horrek erasan ote dion, baina bueno, ikusiko dugu ea buelta ematen dion eta berriz ere behar gauzkan hanka harinoiek ikuste ditugun. Hobeto xeago asentatuta ikusten du lehenbiziko tanto hauetan Beitia. Baita nik ere. Eta presa kantxean Murua eta bai auspoz bete xamarrik ere bai zenbait mugimendutan eta antzeman zaio. 6-3 eramateko sakea zuen, ez du jaso. Zean Uziztarraren sakea.
Jaso Muruak. Gantxo ederra. Oso ongi jokatzen ari da. Eta partida ederki bideratzen. 7-3 mundu bat geratzen zaio oraindik, baina ederki jokatzen bizkaitarra. Bai, egia oraindikan partida oso luzea dela, baina hasieratikan Beitia ikusten nahi gea, kantxa erdia hartzen nahi dela, gauzak oso argi dituela eta partidako momentu gehienetan berai da dominatzen eta bueno, berak dauzkan gaitasunekin tanto bukatzeko, ederki isladatzen nahi da joko hori emaitzean. Ezker Orman bera egin du pilota horrek. Eta eraman egin du, baina kanpora joan zaio eta bigarren etenaldia ere eskatu du. Altzotarrak 8-3 eta oraintxe du hortzak estutu eta usteko garaia. Aurkaria badoakio eta. Bai, eta nik uste zentzu askorekin eskatu hola bigarren denbora hau, azkenen ikusten egan bezala pixkat lotuta ikusten dugu, ez dakit nekea jotan dan, urduritasuna jota, baina bueno, iruditzen zait oso denbora eraginkorra izan daitekeela eta hemendikan aurrea pixkat askatzen balin berriz ere partidoan sartuko dela. Beitia kantxan da. Oraintxe zutitu da. Arkaitz Murua. Sakea Zeanuriztarraren esku. Eta jende asko etorri da, Zeanuri ingurutik. Bai hor goran gaina ikusten da lagun pila bat ekarri ditula. Pankarta bat ere ekarri dute. Bingen txapeldun dioena. Muruak baino dezentez gertuago du une honetan txapela. Erresto oso ona. Jaso. Bolea luze. Beitiak. Ezkerrez. Murua. Gozatu gabea, baina oso bizi. Orain berriz, ederki bihurritu. 9-3. Gehiago izaten ari da, Beitia. Bai, eta Beitia oso sendo ikusten egia. Pelotakada bakoitza violentziarekin, saiatzen da Arkaitz Murua atzera bidaltzen eta aukera okan bakoitzean zuhurtzia handiz erasora eta tantoa bikain bukatzen nahi da. Lehendabiziko ezkerra irearekin ez du asmatu, urrutira joan zaio, baina gero oso ongi maneiatzen ari da eta egoki jokatzen. Erdiko sakea. Sokoan eta pasa. Sake errematean bikain bukatua. 10-3 eta aldegin dio. Aldegin dionez. Bai, eta egia da, hain tantoa bikain bukatu dola Beitiak eta tantoaren ekimena behartzen nahi dela tanto ajun eta tanto etorri, baina sakearekin ez da bat ere asmatzen nahi, baina ere sakea oso erdira atera do. Baina Arkaitz Muruari ere kostatzen nahi zaio Beitiari pelotak kentzea eta ez da aprobetxatzen ari Beitiaren sake kaskarroiek.
Jaso Muruak. Desazpiz efektua. Defentsan ongi, Beitia. Kontrakantxatik. Ez du ezker Orman sartu. Ormabikoa bizi eta tantoa gorri aspaldiko partez. Oso aspaldiko partez. 8 tanto segidan egin dizkio. Beitiak, 3 eta 2 aurretik izan da Murua. Bitik 10 joan zaio Beitia. Orain honetan lortu du larri, hor belauniko iritsi. Eta alere abiadura eman dio jokaldiari. Bai, eta Beitiak oso ondo moitu du pelota baingontan ere, baina hor Arkaiz Muruak izugarrizko errekurtsoa erakutsi do. Eramatea bakarrik ez, baizik eta ezkerraekin bipareta eta bizi egindo, eta azkenen tantoa beretzat. Eta bueno, bain oso ondo etorriko litzaioke Arkaitzi sakerrematean pare bat tanto egitea. Ze, bueno, oain arte ikusten egia peloteoan kostatzen nahi zaiola, eta azkenen peloteoak pixka luzatzen dianean Beitiak hartzen dola jokoaren ekimena. Muruaren sakea. Gauzak aldarazi beharra dauka orain sakearen jabe delarik. Ea lortzen duen. Erresto oso ona. Gantxoa ere bai. Ongi Beitia. Erasora pasatu da berriz. Ormabikoa. Ongi moztua. Hau ere tanto gogorra. Kanpora! Azkar esan dut, baina arrastoaren gainean egin izango du botea. Aukera izan du Muruak. Aukera garbia gainera hemen. Hortxe duzue. Baina arrastoaren gainean, bai. Berriz ere aulkian dira, eta tanto gogorrak jokatu dituzte, bat baino gehiago hau ere asko ibili beharrekoa izan da bientzat, eta Beitia erakusten ari da fisikoki oso ondo prestatutako mutila dela, hankak ere harinak, eta defentsan gaitzeko lana egiten ari da, Josu? Bai, eta zuk oso ondo aipatu ezin bezala, esango nuke 11-4, baina tanto gogor asko ikusten ari gala, eta bueno, aipatuko nuke tanto honetan iruditzen zait Arkaitz Muruak oso ondo jokatu dola, azkenen, bueno, ezkerra hori ez do asmatu, baina bueno, erasokorrago jokatzen doan Arkaitz Muruak tanto honetan egin doan bezala, eta horrela jokatzen bado nik uste aukerak izango ditula oraindik ere. Lan erdietan 7 tantoren aldea Beitiak. Etengabe aholkuak eta animoak ematen ari zaio. Gorka Altuna. Beitiaren sakea. Eraman Muruak. Urruti xamar geratu zaio. Murua. Kantxa erdian ezkerrez. Oso ongi, arro. Bere buruari denbora eman.
Eta gero, gantxoa barruan. Ozta. Lehen muruarena utxagatik izan da kanpoan, eta utxagatik izan da barruan. 12-4, eta sendotasun handia erakusten ari da. Ikaragarria. Bingen Beitia. Bai, eta egia da, bueno, oain ere tantoa Bingen Beitiak egin dola, eta ikaragarrizko sendotasuna erakusten nahi dela, baina bueno, azken bizpairu tantotan murua hobe ikusten nahi naiz, eta tantoa gogortzen nahi da, eta nik uste dut, bueno, bide hori hartu barra daukala. Egia da bain Beitiak egin dola tantoa, baina bueno, oso gantxo zaila zen, 3 lautikan egin duen gantxo bat, asko komplikatu dizkio lanak muruak Beitiari, eta bueno, ikusko egoea aurrengo tantoak ze bide hartze duten, baina bueno, eta bain berriz ere denbora eskatu behar do. Berriz ere denbora, bai. 3. izango doia. Amairu eta 4, eta ezin du alderik murriztu. 8 tanto jarraian eginik. Alde handia lortu du bizkaitarrak. Gainera, 3 eta 2 joazela izan da tanto gogorrura, eta muruak eskuan izan duena. Ura ez du bukatu. Eta gero, antxe alde egin dio, Beitiak. Eta orain emaiozu horri buelta. 9 tantoren aldea, eta sakea Beitiarentzat. Bai, eta bueno, 9 tantoko alde hontaz aparte, bueno, azkenen Beitia erakusten nahi da sendotasuna. Ikusten nahi da, bueno, defentsiboki izugarrizko partida egiten nahi da, pelota zaila jarri arren ez dola utxik egiten, eta bueno, Arkaitz muruak nahi balin badio buelta hemen partidu hori gauzak oso ondo egin barko ditu. Ongi jasoa. Sokoan. Kontraerasoan Beitia, ze tantoa egin duen orain muruak, ikaragarria. Beitiak berak ere txaloa jo dizkie. Hau Jokin Altuna sinatzeko modukoa izan da, Josu? Bai, Xabier, eta oso zaila, baina nola irten zaio begira. Hor Ñakoa Beitiak ere, eta txokotik zabalera, ara. Ikusgarria. Eta bueno, Beitia ateatzen nahi dan pelota iruditzen zait seko xamarra dela, eta nahiko botetsua, baina lehen tanto bakarratea bakarrik Arkaitz muruak, gero Beitiak berriz ere tanto egin diolako, baina muruaren pelota askoz ere politiagoa iruditu zait, eta nik uste dut pelota horrekin min egin dezakeela orain sakea baliatzen bado. Beitiarenak denbora gehiago ematen du. Txapagainekoa. Eskuinez jaso. Luze. Sartu eginda murua. Bere burua saldu du bizkaitarrak. Baina ez du askorik baliatu oparia. Eta gero Beitiak berak bukatu gainera. 14 eta ezin du alderik murriztu. Bai, eta hor Arkaitz muruak euki ditu pare bat aukera, hor ikusten dugun bezala errepikapenean dejada egiten saiatu da, eta bueno, oso loratu batea zaio, ez du bat ere aprobetxatu, eta azkenen Beitiak tantoa, eta 14 partidu aurrera doa, eta Beitia hasieran bezala ikusten dugu oso sendo, eta huts gutxi egiten.
Sake hau pixka bat gorputzera etorri zaio Muruari, aldea gero eta handiagoa 10 tanturena une honetan. Ondo bideratua du bizkaitarrak. Kantxan hobeto jarrita. Berea egokiago, zuzenago egiten ari da. Eta erasoan, defentsan, denean oso maila ona ematen. Eraman Muruak. Gainean, jaso, zaila. Eskua jaso du Beitiak, baina garbi izan da lehenbiziko botean. Horma bikoa, ez da hori, txapa gainera iritsi. 6-15. Eta Muruak gutxitan lortzen nahi da erasora pasatzea, baina bizi ematen dion bakoitzean ikusten da min egin dezakela Beitiari, bakarrik kanpotik esatea erreza da, baino askotan aukera gutxi izan dituen horren, aukera izan duen bakoitzean dejada egiten edo, bueno, violentzia gehiegi eman gabe eman dio pelotari, eta orduan Beitia segituan berriz ere dominatzea pasatzen da. Eta nik uste oain sakean violentzia pixkat eman eta pelota bizi biltzen balin bado, oraindikan ere min asko egin dezakela Beitiari. Ara, ezker horma handia jota atera du sake hau. Ez du alere ustekabean harrapatu Beitia. Alere tantoa gorri. Erasoan eraginkortasun handia izan du orain arte Beitiak. Asko asmatu du, pilota gutxi galdu gainera. Orain pare bat hankasartza egin ditu. 7-15. Bai, eta bueno, egia da Ñaku hori bera juntzaiola Beitiari, baina ondo egindakoa dela esango nuke, eta Muruak etzon Ñaku hori espero. Doktorea! Sakearekin bere buruari aukera sortu dio. Eta gero motz-motzean oso ondo bukatu, eta orain Beñat Beitiak, Beñat Mendiak, Beitiaren botileroak eten du partida. Hemen duzue, azken tantoaren errepika motz-motzean Doktore egindakoa. Eta Xavier, arriskua ikuste aldiozu partidu honi, oainik ere? Bai, oraindik izan dezake, 22ko lanak dezente aurreratuak ditu, baina oraindik dezente geratzen zaio Beitiari berari ere, eta Muruak sakez pixka bat asmatzen baldin badu, arriskua badu, zalantzari gabe. Hor dituzue. Goiko lehioetatik begira, zenbait pilotozale. Armailak erabat beterik. Erabat beterik. Arkaiz Murua. Luzegi. Zuzenean tantoa Beitiarentzat. Eta ez dago horrelako hankasartzeak egiteko moduan Altzotarra. Uste, pelota berdina atea bardola. Muruarena.
Aliteke. Erdiko sakea. Zuloa bada. Baina kanpoan. Ez du suerte handirik izan, horrelako erremateetan. Orain ere eginda zeukan, baina oso gutxigatik kanpora joandako pilotak baditu hiruzpalau muruak. Horratx. Zuloa handia zeukan. Bai, eta bueno, Arkaiz murua horrelako jokaldietan artista da, baina gaur gutxigatikan pelotak batzuk alde egiten ari zaizkio eta bueno, orain hemendikan aurrea aukera horiek baliatu beharra dauzka nahi balin bado txapela altura eraman. Lauan punpa. Ezker Horman nola irtengo zitzaion, ez du oso argi izan. 18 eta 8. 10 tantoz. Azken eten bat geratzen zaio muruari. Eta berriz ere aulkira etorri da. Altzotarra. Eta ezin du korapilorik askatu. Hasiera xamarrean alde egin dio. 10 eta 2. 10 eta 3 aurreratu zaio. Beitia eta geroztik alde horri eutsi ez ezik, areagotu ere egin du. Bai, eta askotan, bueno, abantaiatxo bat hartzezu momentuan konfiantza gehiagorekin jokatzen hasten zea, eta bueno, Beitiak arriskoak hartu behar izan ditu noietan zuhurtzia gehiago eta bueno, gehiago aprobetxatu du eta tantoak egiteko errekurtso nahikoa izan ditu eta Arkaitzaldiz, bueno, aukerei gutxiagotan izan dola iruditzen zai, baina izan donetan ere gutxigatikan huts batzuk egin ditu eta azkenen hortxeago 10 tantoko aldea eta 4 tanto besterik ez Beitiarentzat txapela eramateko. Ezker Horman sartu gabea, ongi utzi dio. Altzotarrak hori ere jaso. Beitia. Hemen eramatea etzaio, eramatea edo kentzera joatea etzaio aski iruditu. Gipuzkoarrari erasorako baliatu nahi izan du. Txapara bete-betean gaur arrastoetan pilota asko izan ditu. Arkaitzek Zabaleko arrastoaren gainean lauzpabost bai. Hau berriz beheko txapan. 19 eta 8 lanak bukatzea falta Beitiak. Gaizto. Eraman. Kantxo ederra. Duda egin du une batez Beitiak buruaren pilotakada luzeari pasatzen utzi hor. Pasatzen utzi edo kolpea tira. Jotzea erabaki du. Baina ezin izan dio errematerako aukerari kendu aurkariari. Bueno, eta ikusiko dugu ea baina Arkaitzek urrengo tantoetan nola jokatzen duen. Askotan gertatzen da baita ere partidua galdutzat ikusten dezunean, bueno, agresibo jokatzen hasi eta askotan buelta ikusgarriak ikusi ditugu eta ea gaurko honetan ze ikusten dugu. Atzeraka etorri eta ez du eskuan behar bezala sartu Beitiak 10 eta 19.
askotan partida galdutzat emandakoan, etxia hartutakoan lasaitzen dira pilotariak, eta gauzak irtengo balitzaizkio, orain arteko erremate eta baino suerte gehiago izango balu eta aukeratxoren bat izan dezake, baina maldatzar handia du aurrean. Murua. Ongi jasoa. Gainean. Ez du gozatu. Eraman. Eta hau ere txapara. Ongi landua zuen ba. Oso ondo landua zuen, baina suerte handirik gabe dabil. Altzotar gaztea. Bai, eta primeran indo, lehenengo moztu eta beitia bost kuadroa eraman, eta aukerako azoka momentuan ederki junda, baina berriz ere txapara. Ingen beitiaren sakea. Txapela eskuan du. Ederki erantzun dio sakeari. Punpairez Bizkaitarra. Luze. Bost eterditik Murua. Aurreratu eginda, Zabalera. Jaso. Ederki bukatua. 21-10. Garaipena eta gainera garaipen oso argia lortzeko bidean da. Zean Uriztarra. Bai, eta beitia gauzak primeran egiten. Lehenengo tantoa lantze saiatzen nahi da, bai eskuin bolea dotore horrekin, edo botez ere, behin eta berriz saiatzen da Arkaiz Murua botera jokatzen, eta gero aukera daukanean zoragarri bukatzen. Beitiaren azken sakea izan da. Bolea luze. Txokoan deja da, eta oraingoan irten zaio. Etzen erraza, berez pilotari behar duen denborarik eman gabe jodu oso goian. Hemen ikusiko dugu. Bai, nik uste hor, Sotamanoz sartzeko lehenengo aurrera pausa indola, baina azkenean boteak hankaren aurrean egin dio, eta errekurtso zoragarri atea do. Onatx, pilota behetik gorantza zioala. Deja da, ederra. 11. tantoa. Hemendik aurrerako sakeak Muruarenak izango dira. Bat gutxienez, 11 gehienez. Ongi jasoa, oso ongi. Normabikoa. Erki bildua. Berriz ere Ormabikoa jona izan du gehitxo zen hori. Eta garaipen garbia eskuratu du. Josu. Bai. Bizkaitarrak. Guztiz merezitako garaipena. Hasieratik bukaera arte bingen beitea gehiago izan da, eta bueno, merezita txapela beretzat. Torkigu Bizkaitarra, oraindik ere arnasari buelta eman nahi, baina garaipen garbia lortuta gustura. Bingen zorionak. Zerrik asko. Bueno, partida zaila zeneukan zuk, ala zeukan berak ere, hasiera estua izan da, 3 eta 2 sekulako defentsarekin tanto bat aurrera atera duzu, eta gero 10 alde egin duzu. Hantxe hautsi da partida. Bai,
hasieran biok ikusten zan tensioagaz eta apuru eskuek eta gorputza apuru tensioagaz ezin soltau. Bueno, hasieran zehatu nez partidu alik eta gogorren egiten. Eta bueno, hor pesasun tantuen partidu aputu baina bueno, gaur gaitz ikusi ez tala izin bere egunik onena. Eta alik eta solido mantenduten saiatu gara. Bueno, hasieratik kantxan hobeto jarrita ikusi zaitugu. Zeure lana oso egoki egin duzu, erasoan ez ezik, defentsan ere distira handiarekin gainera. Bai, beti izinez defentsan beti faietan izin dauena, eta bueno, azken aldien hori gabe lan duten, eta gaur saiatu gara alik eta partidu gogorren egiten. Partidu azkarra izango bazan, badakigu arkaitzezelako peligro deko aurreko kuadratan. Tanto oso gogorrak ere izan dira. Bai, horbe naiz eta esan partidu apurtu da, nibe ez du ibilinez fizikoki, baina bueno, haukin dugun pentsamendu izin de bat gehiago eta bat gehiago, tantuko joatea, eta bueno, ondo urten da eta oso posik. Babes faltarik ez duzu izan, zean hori aldetik jende dezente etorri da. Bai. Azkenean haurepe partidu askotan etorten dire eta gaurko finalango baten merezi duzin da etortea. Zorionak bingen. Bai, eskerrik asko. Garaipen ederra eskuratu du. Oso ederra ere. Erasoan, defentsan, denean egin du lan aparta. Eta zalantzari gabeko garaipena eskuratu du. 22 eta 11. Txapelketa herrikoian ere 11 tantorekin geratu dira galtzaileak. Agirre eta Tapiador nagusitu dira 18 eta 11 Rodriguezen eta Alemanen aurka. Lauterdian Bingen Beitiak 22, Arkaitz Muruak 11 eta hirugarren finala geratzen zaigu. Fermin Arribilaga eta Oier Elortz, Josu Igoaren eta Aingeru Bernaolaren aurka binakako norgehiagokan. Aurrez, etenaldi bat.
Zumarragako beloki pilotalekuan, 3. eta azken partida berehala hasiko da. Binakako elite mailako finala. Fermin Arribilaga zizur nagusitik etorria. Oier Elortz Bizkaitarra da. Zaratamarra aurkariak berriz Josu Igoa, Etxarri Aranaztarra eta Aingeru Bernaola Mañariarra. Bi aurrelariak nafarrak, bi atzelariak bizkaitarrak. Beloki pilota eskolako aurre eta gaztetxoak berriz ere pilotariei korridorea egiteko prest. Gorriak aurkeztuko dituzte lehendabizi. Arribilaga eta Elortz arituko dira gorriz. Lehenbizikoa Zizurtarra. Eta laukotean gazteena Elortz, 19 urte baino ez, Zaratamarrak. Etxarri Aranaztik dator Idurtzungo klubeko ordezkaria Josu Igoa. Ez da hemen izan zaharra. Lengoan Joanes Bakaikoaren botilero lanetan ari izan zen. Baina senarren aurkako norgeia okan. Eta larun batean Logroñon izango dira. Bakaikoak Zabalaren aurka jokatuko ditu buruz-buruko final 8 kanporaketan. Eta laukotea osatu duena Aingeru Bernaola. Josu Bianarekin diardugu final hauek ematen. Antolatzaile taldeko kideetako bat da Josu. Eta jendearen erantzunaz ezin kexatuko zarete behintzat, Josu? Ez, egia da, bueno, txapelketa guztian zehar ikusle asko etorri dela ikustea, baina bueno, gaur armaiak beteta ikustea, giro polit honekin eta bueno, pelotari handi hauekin izugarrizko plazerra da guretzat. Sakea Arribilagarentzat. Favoritori bai, Josu? Bueno, ez dakit asko hitz egin dezakegun lauterdikoa ikusita gero, baina bueno, nik printzipioz partida oso berdindua ikusten dut, eta ni pixkat, iruditzen zait, Elortzen arabera egon daitekeela finala. Elortzek, bueno, beste hiru pelotarien sendotasun berdina erakusten baldin badu, eta gaina, bueno, ezker bizi hori, bueno, gaur kantxan erakusten baldin badu, nik uste gorriek irabazteko aukera izan dezaketela. Zizurtarraren sakea.
Igoak airez erantzun dio. Bernaola. Saietxetik Elortz. Gainean, ez du bat ere asmatu Arribilagak. Ezker airea luze. Bolea Zormabikoa. Eraman. Erki Elortz. Gerria sartu eta urrutira Arribilagak. Ongi Bizkaitarra. Atzelariak biak Bizkaitarrak. Bata erasoan bestea defentsan oraingoz. Jokoaren ekimena gehiagotan izaten ari da Gorriena. Kolpez gehiago dira. Baina luzaroan ari beharra dago ongi urdinak mendean hartzeko. Kanpoan. Nik ez dut ala ikusi, baina aurreko epaileak garbi jaso du eskua. Hemen ikusteri daukagun. Kanpoan izango zen. Hori etzen. Hori aurreko partidako ezkerra ire bat nahasi zaigu hori bai, hori errepikatuta ikusi dugun hori bai, hori kanpoan zen, baina etzen hori azken tanto hau ere ez, hau aurreko partidako errepikapen batekin nahasi gara. Txokoan engainatu egin du, baina txapapera, bana! Bai, eta bueno, Igoa eta Arribilagak hor bana huts dituzte, baina txapelketa guztian zehar sekulako erakustaldiak eman dituztela, eta bueno, izaten nahi dela oso pelotari sendoak eta gaina erakutsi dute zergatik handien goi mailako aurrelariak. Atzera Igoak. Eutsi Elortzek. Jaitsi. Ezkerra ire indartsua Arribilagak. Jaso eta kendu. Partida luzea eta gogorra izan daitekeela ematen du. Bai, itxura hori dauka, eta bueno, semifinaletako partidak ere oso gogorra jokatu zituzten. Azkenen, bi aurrelarik tanta bukatzen dakiten arren, pelota txarra asko kentzen diote atzelariari, eta gaina, bueno, horre Bernaola daukagu urdinen atzelari bezala, oso atzelari sendoa, ez dula aurkaria uzten, baina galdu ere oso gutxi egiten dola.
2-1. Bikote zaildua da oso. Igoak eta Bernaolak osatzen dutena. Oso zaildua, gogorra. Ofizioa ongi ikasiak dira biak ere. Eta luzaroan ari beharra dago. Eta ongi ari beharra hau irabazteko. Jaso Elortzek. Eutsi Bernaolak. Ezkerkada luzea. Ongi. Oso ongi. Bikain. Zaratamarra. Ematen. Oier. Kontra erasoan Igoa. Urrundik Arribilaga. Atzelariak ederki eskatu, jaitsi. Atzera Zizurtarrak. Erki. Agintzen Elortz. Barruan. Goi-goiko Arlauzan jo eta 6 zazpira. Bernaolak. Saietxetik orain. Kontra erasoan Igoa. Bernaonaren zarta da besazpiz. Oso tanto gogorra. Atzera Elortzek. Bikain. Oso gogorra, tanto hau. Ongi eutxia. Luze, eta klaske egin dior. Abiaduraren poderioz lortutako tantoa. Oso gogorra. Bina. Bai, eta tanto oso gogorra, eta bueno, tanto honetan ikusi dugu Elortzek daukan ezker bizia, momentu askotan dominatu indo, baina dominatzearekin askotan urdinen aurka ez da nahikoa, gero tantoa bukatu beharra daukazu, bestela Bernaola eta Igoa egon daitezke hemen ordu bat, ordu eta erdi eman eta hutsik egin gabe. Eta bueno, ikusi dugu Arribilaga saiatu ala baita ere pelota moitzen, baina hasieran honetan mintzet arrisku gehiegirik hartu gabe.
Eta bueno, txapelketa guztian zehar Arribilagak erakutsi du izugarrizko pelotari dela. Niretzako txapelketa honetan momentu arte pelotaririk onena izaten nahi da. Eta lan asko egiteaz gain tanto asko bukatu ditu. Eta bueno, gaur bere bertsio honena beharko dugu ikusi nahi baute txapela jantzi. Arribilaga da laukotean veteranoena, 25 urte ditu, bat gutxiago Igoak. Erdiko sakea. Ongi eramana. Erra zartada. Baina Pumpairez jaso bakarrik ez, bostera. Non sartu tanto bat honi. Ezkerkala bizi-bizia, jaso hori ere Engeruk. Bizidu hori ere, eraman ordea. Lauta laurdenetik azez hartada, zazpitik boleaz, jaso. Nagusitzen, ari dira berriz ere, erabat nagusitzen. Eta Igoa gutsegina azkenean. 4-2, erabat defentsan, urdinak. Bai, Xabier, eta zuk aipatu ezun bezala, gorriak nagusitzen nahi die, gehien bat pelotari luzeagoak dielako, baina tanto egitea asko kostatzen nahi zaie, eta bueno, nahi iruditzen zait gero partidu erditikan aurrea, nekea nabarmentzen hasten danean, eta pelotak grazia hau galtzen dutenean, askotan Igoa eta Bernaola defenditzeko errestasun gehiago izate dituzte eta are eta zailago izaten da beraiei tantoa sartzea. Sake zitala, ederki eramana. Ezkerka da ikuskarria Elortzek. Jaso hori ere, Aingeruk. Elortz. Ezker zeharra orain. Ongi Igoa. Kanpora. Eman bai egin dio. Baina besagain xamarrean jotakoa. Eta kontrakantxan egin du Pumpa pilota horrek. 3-4. Bai, eta baina Elortze kutxe egin du, baina oso bizi ikusten zaio, eta bueno, egia da beste partidetan ere momentu askotan dominatu Lortzek, baina gaur benetan bizi dagoela iruditzen zait, eta ea maila hau mantentzen duen partida guztian zehar. Ondo Igoa txokoan, iritsi eto armabikoa, atzera Fermin Arribilagak. Ederki etxia. Arro atzera, Arribilagak boleaz. Bernaola, osongi. Hori ere jaso, Aingeruk.
Ibili egin behar orain. Eta eramaterik ez. Lana pilatzen ari zaio. 5-3. Bai, eta ez dakit etxetikan ekarri duten taktika izaten ari dan, baina Arribilaga beste partiotan baina gutxiago sartzen ari da irez, eta aldiz pelota luzatzen ari da behin eta berriz, bai bea, bai elortz ere, eta Bernaola oso ondo ari dan arren, lana pilatzen ari zaio, eta igoa saiesten ari die une oro. Bai, jokoan gutxien sartzen ari dena txarri erra da. Eta Bernaola lan ona egiten, baina 8tik etengabe. Orain 9 terditik arrotu eta kendu. Erki, ezkerrez ezker. Gantxoa. Arazorik ez igoak. Ongi luzatua. Eta bikain eramana. Orain jeitsi egin nahi izan du. Eta txapapera 6-3. Behartuago jokatzen ari dira, bortxatuago. Ez da inola ere galtzailea Bernaola, baina orain bizpairu baditu hor galduak. Nekearen ondorioz ere izan daitezkeenak. Bai, eta, azkenen Bernaola badaki behin eta berriz pelotari zuzen ematen azkenen elortz pelotean gaiendu iten zaiola, eta horregatikan lehenengo atzea bota da, baina horrengoa bien tartera mozten saiatu da. Eta bera juntzaio. Kontraerasoan igoa. Zazpiz. Zazpira. Eta zazpitik 8-9 elortze. Erra. Oso behetik. Efektuarekin txaparen gainean txokoan 4-6. Behar zuten alako bat. Bai, eta igualentzat ere hasiera honetan lan zailak askotan pelota gainetik pasatzen ikusten do, jokoan sartzeko aukera gutxi eta hor Arribilaga ere aukera daukanean pelotarek eskinak bilatu beharrean saiatzen nahi dana da beti gehiago indarka eta luze ematen pelotari eta igoari kontraerasoan min egiteko aukerak murriztu egiten dizkio bide hortatik. Eta igoak hain gontan erakutsi doze gutxi behar don tantoa egiteko. Aukera izan don momentuan erasora pasada eta tanto zoragarri egin do.
Eutsi Elortzek. Bernaola baztertutako pilota jaso. Gantxoa ikusgarria. Jarrita zegoen, Igoa. Tal ere ez du deus egiteko aukerarik izan. Hori da, bihurritze hori. Onatx. Bikaina. Bai, eta bueno, hor, Bernaoraren ezkerra bilatzen nahi die behin eta berriz Arribillaga eta Elortz, eta askotan aurkitzen ere ari die. Badakitelako, bueno, azkenen zazpi inguru hortatikan Bernaolak ezkerrarekin aukerako pelota eman diezaiokela Arribillagari. Eskuinez Elortz, ongi. Sokora, jasoigoak zeinen ongi Arribillaga. Bikain. Oso bizi, eraginkor eta zentzuz jokatzen. Begira, hemen txokoan behartu. Bernaolak eskatu dio, baina sartua zen jokaldian Igoa, ies egin ezin. Zeinen ongi baliatu duen, berak sortutako aukera. Bai, eta momentu honetan, 8-4 eta gorriak askoz gehiago izaten nahi die, eta jokoaren ekimena behin eta berriz beraien aldekoa da, baina iruditzen zait partidu erditikan aurrea hori asko berdindu daitekela pelota gastatzen dien momentuan, eta ikusiko dugu nagusitasun hau erakusten duten partidu guztian zehar. Pilota zaila ederki eraman du Elortzek. Igoa, atzera, oso atzera. Eskuinez erreboteko zulotik, jaso. Zeinen ongi. Hau ere errebote ondo handu ba. Eta hori ere eraman, bikain. Ormabikoa. Eta kontraerasoko jokaldia etzen txarra. Etzen txarra, gurpila hundiarekin. Eta oso gaizto zijoan ezker hormarantz. Gainean izan balitz. Ez zuen korapilo makala Igoak. Baina txapara joan zaio. Hemen duzu errepikapena. Bost eta 8. Luze, baina barruan. Jaso Elortzek. Bernaola. Ordu Igoak. Bien tartera. Ederki Fermin. Bildu, Aingeruk. Gantxoa. Ormabikoa, ederra. Denbora eman dio. Atzera Bernaolak. Tanto bikaina jokatzen ari dira. Igoa bila, ez zaio nahi bezala etorri. Eskuinez, eutsi Elortzek.
Gaizki joa, baina gainean gogorra doa. Agintzera pasatu da Zaratamarra. Sokoan zoragarri utzitako. Bikaina. Tanto gogorra, ongi jokatua eta hobeki bukatua. Eta elortzen lana ere oso azpimarragarria iruditzen ari zait, Jotzaile gazteei berai errebotera jotzea gustatzen zaie, ez errebotetik berai lan egin behar izatea, eta behin baino gehiagotan ari behar izan du, baina oso sendo ari da. Bai, zurekin erabat ados nago, azkenen aukera daukanen egia da, pelota oso ondo luzatzen nahi dela, baina defenditzea tokatzen nahi zaionean ere zoragarri egiten nahi da. Gaina partidan zehar iruditzen nahi zait pazientzia asko izaten nahi dela, badaki ze aurkari dauzkan aurrean eta gaina partido gogorra izaten nahi dela. Tanto hau aipatu duzu gogorra izan dela, baina partida orokorrean gogorra izaten nahi da eta elortz izugarrizko maila ematen. Iaso! Atzera elortzen. Boleaz Bernaola. Horrein zer? Ongi, besazpiz ere. Ondo baino hobeto. Naita ezker horma joarazi eta asko zabaleratu da pilota hori. Bikain Bernaola. Noraua. Eta zer egin duen. Asko arriskatu du hor. Hor lehenbiziko urratsa aurrera egiten denean salduta geratzeko arriskua izaten da. Baina egoki baino egokiago moldatu da. Horra. Sei eta 9. 32 minutu partidak eta hau asko luza daiteke. Bai, eta igoak dauzkan aukera apurrak oso ondo aprobetxatzen eta arrisko handi hartu du hor aurrea juten, baina zoragarri bukatu du jokaldi horrekin zabalean. Oinetara jokatua, Punpalaster eraman etxarriarrak, atzera elortzek. Arribilagak ere atzera. Azze zarta da. Zeus. Baina bolea zaireko jokoan primeran moldatzen da Bernaola. Kontra erasoan hemen Mañariarra besazpiz atzera, besazpiz elortzere, kolpea tira gainera. Bolea gaiztoa igoak, txokotik zabalera jokaldia. Eskuinez Zaratamarra, ederki. Gantxoa. Eta pilotaka da bikaina Oierren azkenengo hau ere. Asko jokatzen ari da. Ezker bikaina du. Ezkerrek normalean eskuina oso motela izaten dute. Honek ez du hain txambua, Ez, egia da partidan zehar oso pelotaka da gutxi ematitula eskubiarekin, baina ematen dionean pelota bizi ateatzen zaio eta bain tanto honetan ere erakutsi do. Eta beste tanto gogor bat, ikusten da behin eta berriz gorriek dominatzen dutela, baina lan asko egin behar izaten nahi die tanto bakoitza lortzeko. Eta 10-6 aldetxoa da, baina iruditzen zait oraindik ere partida oso irikita dagoela eta partida gogortzen aidan momentutik ikusiko dugu
zeinek egiten duen pixkat behera. Ezker hormatik ongi irten zaio Bernaorari, indarrean zijoan, baina eustekoa zen, ezin izan dio utzi 11-6, 35 minutu partidak, aldea da, baina tematiak eta langileak eta gorrak dira. Igoa eta Bernaola. Hauen aurka ez dago sekula garaipena segurutzat ematerik. Bai, Xabier, eta semifinaletan Igoak eta Bernaolak Gutierrez eta Azpirozen aurka jokatu zuten, eta 19-13 galtzen nahi zien Igoa eta Bernaola, eta azkenen 22-19 irabazi zuten. Alegia 9 tanto segidan egin zituzten. Ireki Ferminek. Ongi Besazpiz Igoa. Elortzek ez du pilota askori galdu. Horrek txapapera aldegin dio, 7-11. Eta benetan eskertuko dute hutsa urdinek, azkenen 11-6 eta bueno, lan asko egiten nahi dia urdinak eta bain momentu ontara arte 6 tanto besterik ez zioa zen, eta 35 minututa gero, eta bueno, oain ikusiko duguea Igoa sakearekin min egiteko gaidan. Kantxaren erdi-erditik. Bernaola ezkerrez. Erki, aixe mugitzen du pilota. Arribilak ere. Boleaz jaso, Elortz, iruterditik astindu. Eraman Bernaolak. Ezker zeharra. Motzean. Hormabikoa pika. Jo, graziarekin jokatua. Bai, eta bikote oso sendoa osatzen nahi die Arribilaga eta Elortz. Behin eta berriz Elortz atzeko kuadroetan bizkarra erakusten Bernaolari, eta Arribilagak aukerako pelota daukanean ere erakusten aurrelari aparta dela eta tanto bukatzeko izugarrizko gaitasuna daukala. Reyes Azkoitia ikusi duzu hemen partidarik nekez galtzen du Reyesek. 12-7 bosten tantoren aldea gorrientzat. Urdinek etenaldia eskatu dute. Eta berriz ere Urretxo Zumarragako Sekundino Eslaola eta Ordiziako musika eskolako ikasleak musika jartzen. Ikasleak, baina ikasle aurreratuak bikainotzen dute. Eta denborak ongi neurtuz gainera.
Bai, eta bain momentu kritikoa izan daiteke, 12 eta 7 eta partidua hauz daitekeela dirudi, beraz, bueno, ba, ikusiko dugu hurrengo tantoak ze bide hartze duten. Elortz, saietxetik oraingoan. Gantxo bizia, kontra erasoan Etxarriarra orain. Eta sartu, ederki Bernaola ere. Zabal samarrean arbatu du Arribilaga. Ederki bildua ezker hormara. 8 eta 12 eta hor elkarri egin dioten keinu horrekin erakutsi dute. Hemen begira, keinu horrek asko balio izan du. Oso zabalera eramandu Arribilaga eta gero hor. Keinu horrek erakutsi du, hauek ez dutela inola ere amore eman. Txapapeko kamerak hartutako irudiekin. Ikusi dugu, ostera ere. Eskuinez jaso Elortzek. Gora! Indar kantxean 8 terditik. 9 eta 12. Bai, eta hor ikusten da urdinek, ba, bueno, azkenen ez dutela tantorik galdutzat ematen. Aurreko tantoan Bernaolak bien tartera moztuta tanto aparta indo, eta bain ba, Elortzen utxu baten ondorioz, 12-9, berriz ere 3 tantotara eta partidan sartuta. Gainean, atzeraigoak ongi. Arribilaga besazpiz. Bikain Elortz. Bai, eta bain pelota dezente sekatu dela dirudi, bain ba, ono, iruditzen zait gorrientzat ba peloteoan gaientzea gehiago kostatuko zaiela eta bain ikusiko tantoak bukatzea ere nekezagoa eta urdinek hori bikain egiten dute defentsako lana. Atzera Elortzek eutxi. Hormadikoa bikaina. Zoragarria. Lege zaharrean urrundik, bote handia egin du gainera pilotak. Etzen batere erraza hori, etzen bi kuadroan joa, begira. Lautik eta oso zabalean gainera. Eta lege zaharreko hormadikoa ikusgarria. Bai. Gauza on asko egiten ari da zizurtarra. Bai, eta 13-9 aurretik baldin badaz gorriak da beraien lan onari esker. Bernaola eta Igoa ez die opariak egiten nahi eta gorrik izugarrizko partida jokatzen nahi die eta horregatikan 4 tantotako abantaiatxo hau.
Erdiko sakea. Zoragarri eutsia. Botez jarri da, Arribilaga. Erki Elortz. Bernaola. Hori ere Jaso Aingeruk. Gantxoa kanpora. Bexamarrean hartu du. Handik neurtzea beti zailagoa. Hamar eta 13 eta ez talde handirik, Ez talde handirik. Ez momentu askotan jokoan badirudi bueno, gorriek abantaila handiagoa izan beharko luketela, baina azkenen urdinek tanto gutxi batzuk egin eta gorrien hutsen ondorioz, hiru tantoko abantaila besterik ez. Bernaola, jaitsi, Erki jaitsia. Ederki benetan. 11 eta 13, badakarte. Bai, eta Bernaolako aukera oken bakoitzean ikusten dugu pelota luze jarri beharrean behin eta berriz mozten saiatzen dela. Partida hasieran horrela moztutako bat bera botado, baina hala ere oain aukera bakoitzean berriz ere jarraitu iten do bien tartera mozten eta denbora gutxian 2 tanto inditu arma horrekin. Ezkerrez Mañariarra. Ematen Elortz. Eta gora! Bederatzitik eraman bakarrik ez, kendu egin nahi. Sakea berreskuratu du, Arribilagak. Bai, eta bueno, Elortzek behin eta berriz bizkarra erakusten dio Bernaolari eta ikaragarrizko partidua jokatzen nahi da. Oain ere, tantoa oso ondo landu du, behin eta berriz pelota atzera bota, eta azkenen Bernaola horratzetikan pelota kentzea nahikoa ez, eta pelota eramatea nahikoa ez barkatu, eta kentzen saiatzen da Arribilagari, eta hor lan zailak dauzka. Erraz Elortz. Moztu Arribilagak, atzera igoak. Ia jodu. Goitik berako bolea, txapa bera. Lan handiarekin etorri dira 2 tantora. 11 eta 13 gerturatu dira, baina berriz ere aldetxoa gorrientzat.
Fermin Arribillaga. Elortz. Goiti berako bolea igoak. Sokora, ez du engainatu. Igoa kontra erasoan. Gaizto. Oso gaizto ere. Erdi-erdian utzi du pilota. Eta zizurtarraren jokaldia gurpila hundiarekin ezker horman hiltzera jotakoa erantzunik gabe geratu da. 16 eta 11. Eta Arribillagak bestelako lanik ere badu tarte honetan. Zozketako zenbakia atera dezan eskatu diote. Bai, eta hor igoak aukera okan bakoitzean hor aurrean jokoan nahazten saiatzen ari da, baina Arribillaga benetan sendo ikusten dugu. Une oro badaki zer egin barra daukan, eta aukera daukanean aurreko jokoa egiten du, baina tantoa pixkat ikusten donean aurreko jokoan ezin dola bukatu, segituan pelotaka bat atzera bota, eta berriz ere tantoa lantzen saiatzen die bai bera eta bai Elortz, eta iruditzen zait oso partido sendoa jokatzen nahi diela bikote gorria. Motxamar geratu zaio. Gantxo Arribillaga. Kontra erasoan igoa bikain. Odolkiak ordainetan. Aurreko jokaldiaren antzekoa, baina bestaldera. Eman dion gurpilarekin eta angeluarekin ezker horman ara zer egin duen. Erabat behera. Bai, eta bain igoa eta Bernaola dudatan ze pelotatea. Igoak berriren bat ateatzeko esan dio Bernaolari, baina hor daude ez dakitela ziur ze pelotatera dinamika aldatzeko. Josu Igoa. Kolpea tira egin dio Elortzek. Ez du erabat gozatu, baina indarrean irten da Zaratamarraren ezker eskutik. Igoari behera egin dio aurreko horman sartzerik ez. Eta Bernaolari zeharo pozoitu zaio, onatx. 17 eta 12. 5 tanturen faltan, beste horremesteren aldea. Bai, eta, bueno, hasieran aipatu dugu, agian final honen gakoa Elortzengan egon zitekeela, eta bueno, gaurko honetan izugarrizko maila erakusten nahi da, huts gutxi egin, behin eta berriz kantxaren distantziak zabalduz, eta bueno, 17 eta 12 hau momentuz guztiz merezita. Erki jasoa.
Igoak txokora. Berriz ere bai. Eraman, Arribilagak. Erki. Arrotu, bere buruari denbora eman eta 7 erdira. Elortz. Indarrean. Bolea Zetxarriarra. Atzera Elortzek. Ongi Bernaola. Leku txarrera, jaso hori ere. Ezker Orman pozoitu egin zaio. Alere kolpea tira dio eta kanpora. 13. Urdinentzat. Eskuin belaunburua dezente odoldua du Txarriarrak. Aztarrika ibili den horietako batean. Azala urratu ere egin du nonbait. Bai, lan asko egiten nahi da Josu Igoa defentsan, alde batetik bestea, eta bueno, oraindikan ere partidan bizirik baldin badaude eta lau tantoko aldearekin besterik ez da, izugarrizko defentsa dutelako urdinek eta erakusten nahi oso burugogorra diela eta ez dutela partida galdutzat eman behar 22. iritsi arte. Eutsi Bernaolak. Moztu. Erraduk, oier, motxamar geratu zaio. Luze jarria, ezkerra irez. Bildu Arribilagak. Txokora Igoak. Ordu. Besazpiz. Ongi Bernaola. Errebote ingurura. Eraman Elortzek. Gantxo ona, iritsi eta jokaldia, hor da Elortz. Zeinen ongi. Zeinen ongi defentsan ere, bigorriak. Bernaolaren zartada, Elortz, tanto gogorra gaztearentzat, bikain. Txokoan, ez du bat ere asmatu, ara! Ez du bat ere asmatu Igoak, ez du engainatu, ez dio abiadurarik eman, baina pausoa galduta edo ez dakiz zer iritsi den hemen Arribilaga, begira, Ez du ongi neurtu pilotaren botea, espero baino laburtxeago geratu zaio. Eta galdu azkenean, 14 eta 17, eta bagenekiena berresten ari da. Josu Igoari eta Ingeru Bernaolari irabazteko lan ona luzaroan egin beharra dagoela. Bizigarri pixka baten bila Mañariarra. Bai, eta bueno, ez gehan nekatuko esatez, baina ikaragarrizko lana egiten nahi die Josu Igoa eta Ingeru Bernaola, defentsan partido guztian, alde batetik bestera defendatzen, korrikan, lan zikin asko egiten, eta ja ordu bat inguru jongo gara partido honetan, eta
Gai horrentxe ordu bete. Ordu bete eta 3 tantora besterik ez. Eta hori ikusten egiala bai Arribillaga eta bai Elortz maila oso honean jokatzen nahi dela, baina hemen 22 arte maila honetan jarraitu beharko dute gorriek txapela jantzen nahi baldin badute. Igoaren sakea. Atzera Bernaolak. Zabalera. Indarrean, ongi oso. Besazpiz nola eutxi. Eramanikoak. Boleaz Bernaola. Erraz, konfiantza handia du. Botez orain, ibili eta eraman bikain. Elortz. Zartada, erra. Jaso aingeruk. Asko balio duen tantoa da. Ara. Zeinen ongi etxarriarra. Aurrera egindu. Naita ez sartu beharrekoa zuen, horretzitekeen atzelariaren menturan gera, eta ara zer egin duen. Bikain harrapatu zepoan Arribillaga. Eta bi tantora lehen 11 eta 13 gerturatu dira, berriz aldegin diete. Oraingoan are gehiago hurbil daitezkeen. Eta bai, tanto bakar batera ere etorri dira oraingo honetan. Ezker hormatik garbi irtendako pilota zen. Elortze gutsegin duena, ez ditu asko gutsegin, baina. Bai, eta gorrientzat gune kritikoa bain. Ikusi partido guztian dominatzen eta aurretik egon diela, baina 17-16, tanto bakarreko abantaia beraien alde, eta urdinei oso sartuta ikusten zaie partidan. Kontraerasoan ongi Arribillaga bai igoa defentsan ere. Atzera Elortze goiak libratu ditu, hori ere eraman, zaila zenba boleaz eramateko. Oso arroba itzi joan. Erraz. Elortz. Hirugarrena du boleaz segidan. Laugarrena ere bai. Baita hori ere. Lauterditik sartu da Arribillaga luze. Indarrean oinetara. Eutsi aingeruk. Igoa. Bere burua saldu du. Zizurtarrak. Atzera igoak, gerria ongi sartuta. Kontraerasoan eta lortu du helburu Arribillagak. Arriskutsuago igoa. Berriz ere hasioa egiten saiatu da. Oraingoan bete-betean beheko txintxera aurretik segitzen dute gorriek. Tanto bakoitzak bere biziko garrantzia du.
Bai, eta hor, bueno, txapa jodolako pelotakada horrek, baina oso pelotakada arriskutsua zen, eta 17. tantoa oso gertu izan dute urdinek. Eta baita ere, azpimarratzekoa Bernaola aireko defentsan egiten nahi dan lana. Elortz ikaragarri ematen, behin eta berriz, eta hor bost terdi horretan jartzen nahi da Bernaola, eta defentsa ikaragarria. Igoa Kairez erantzun dio eta desente zabaleratu gainera, eta Arribilagaren kontra erasoko jokaldia. Lehen Igoarena joan den leku berberera, beheko txintxera. 17 eta 18 partida berdintzeko beste aukera bat urdinek. Sake errematean, bikain, A2 Jaun Andre Okados. Arrapatu dituzte. Nik uste Arribilagak eseri nahi duela, partida eten nahi duela, baina Elortzek begiratu ere ez dio egin, ez dio aukerarik eman. Bai, eta ez dakit partida nola bukatukoan, baina denetik ikusten nahi gara, Defentsa, erasoa, pazientzia, rekurtso tekniko ikaragarria baita ere, eta beteko partida izaten nahi da. Ez du bat ere asmatu Igoak, atzera Arribilagak. Boleaz berriz ere Bernaola, eta eman bostet erdiraino. Igoa orain boleaz. Arribilaga. Bien tartera. Eta azken tanto hauetan lan handia egiten ari da. Txapa, beheko txapa hori. Igoaren pilotakada bat araxe joan da. Urrengo tantoan Arribilagaren bat. Orain Bernaolaren ezkerka da. Ostera ere aurretik gorriak. 19 eta 18. Bai, eta bueno, azken tantotan Arribilaga eta Elortz pelota luze jartzen nahi ziren, eta Bernaola bolea horrekin erraz defenditzen, eta bueno, oain gontan Arribilagak erabaki du moztuta eta Bernaola botera jartzen saiatzea, eta bueno, eta bide hortatik lortu du 19. tantoa. Bolea zeraman Igoak. Atzera Arribilagak. Igoa, ordu. Kontrakantzatik eskuinez ongi ezkerra. Aizto. Ez da ezkerra orman sartu, ederki atzeratu du Igoak. Gerria sartuta. Besazpiz bien tartera, Jaso Ferminek. Jarrita dago Igoa. Gainean, erdibidean harrapatu du, eraman Elortzek nolabait. Zabalera nahi zuen, eraman Arribilagak Igoa. Ongi defentsan gorriak. Eta oraingoan kontra erasoko jokaldian Arribilaga gutxe egin du, 19. A2 Jaun Andre Okados. Eta orain bai. Atzelariaren oniritzirik ere ez du bilatu oraingoan. Zizurtarrak
zuzenean aulkirantz. Partidak ordu bete eta 10 minutu. Eta oraindik azken txanpa falta. 3 tanto gehiago egin beharra. Bai, eta igoa arriskuak hartzen, eta bueno, azkenen pelotak ere gastatua daudela dirudi, gorriei kostatzen nahi zaie Bernaola atzeko kuadroetara eramatea eta aurrean leku gehiago izatea Arribilagak tantoa bukatzeko eta partidua guztiz berdindua, bai jokoan eta bai markagailuan ere, eta bain edozein aldetara eror daiteke garaipena. Armailak lepo beterik. Kantxa utxutsik izan dugu. Minututxo batez, bueltan dira berriz ere lau pilotariak. Eta Urdinek ze pilota atera deliberatu behar dute orain. Etxarriarraren sakea. Arribilagak erantzun dio. Eta aurreko batean aurrera egin eta zabalean xarmanki bukatu du. Baina asko arreskatzea da beti. Oraingoan ez zaio nahi bezala irten. Hor pentsatu pasatzen utzi behar ziola ere, baina sartu eginda. Eta zuzenean lurrera, 20 eta 19 berriz ere gorriak aurretik, garaitxarrekoa. Bai, eta errekurtso tekniko azpimarragarriak dauzka igoak eta lehen erakutsi do. Horrelako jokaldi batean tanto eginez, baina orain honetan bera juntzaio. 20 eta 19 eta bueno, partidoa gori-gorian. Eta kanpora, 19 berdintzea lortu eta gero, bi hankasartze handi egin dituzte. Urdinek, eta garaipena, tanto bakar batera dute Arribilagak eta Elortzek. Bai, eta inbeste lanin eta gero, bi tanto oso pelotaka da gutxian, eta txapela tanto bakar batea dute Arribilaga eta Elortzek. Entzun. Zaleen eskuzartak. Eraman Bernaolak. Elortz. Igoa 5 eta 4 denetik. Atzera Arribilagak. Txokora. Aurrera egin du Bernaolak. Atzera Elortzek, pesazpiz eutxi Mainariarrak. Ezkerra ide zongi. Bolea zigoa. Zabaletik. Ongi oso. Oier Elortz. Airez, erasora pasatu da. Bernaola. Elortz zazpitik, ongi.
Arribilagak atzera. Boleaz Bernaola ez du ematen bat utxegin behar duenik airez. Gainean. Denak ere nekatuta. Ez da harritzekoa. Orduta laurden lanean. Elortz, atzetik aurrera joan eta Jaso. Atzera igoa, gau ere tanto gogorra. Ongi gaztea. Sartu beharra zuen. Moztu Arribilagak bizi-bizi, Jaso igoak, noraino Elortz. Arro, atzeratu, seitik bolea, ze dama Bernaola, gaixe. Beste zartada hundi bat, seiterditik, hori ere eraman. Arribilaga. Eutsi horri ere. Nolako lana. Ordu, ez du gozatu, Jaso igoak. Keinu, atzera Elortze, gauda eman beharra. Biak hor dira, baina jasotzerik ez. Bernaola penatan geratu da, nik eramango nian hori pentsatuz. Baina egoerak araxe eramandu igoa. Ez du jasotzerik izan, 22 eta 19 final gogorra eta ona ikusi dugu. Ordu bete eta 17 minutu, Josu. Bai, partida bikaina ikusi dugu, partida gogorra eta ona, eta azkenen Arribilaga eta Elortze eraman dute partida beren aldera eta txapela beraientzat gaurko honetan. Hemen ditut bi irabazleak, Fermin, zoriona. Asko, bai. Partida oso gogor. Asko, hasieran tartitxo hartu dugu. Eta bueno, ematen zuen horrekin horrela segituko genuela, baina gero badakigu ze bikote gogorra denez. Josuk eta Aingeruk kriston bikotea osatzen dute. Aingeruk asko defendatzen du airez eta azkenan asko gogortu da bai. Oier, asko eman diozu, baina Bernaola gainditzeko lan handia egin beharra dago. Bai, ni saiatu izan naiz atzera botatzen, baina Bernaola oso ondo eutsi dit pilotazo guztiak eta oso gogorra egin dugu partidua. Fisikoki gogorrak dira, baina buruz ere bai, buru gogorrak ere badira. Bai. Batez ere hor, harrapatu gaituztenean, 19 inako horrekin, 17 eta 17 ere egon gara eta hor buruz oso gogorra. Bai, hor segitu behar zen, eta ala edo alatera, naiz eta aurren gauza askorik ez egin. Horrelako aurkariak oso onak dira ofizioa ikasteko, Oier. Bai, partida hauek oso garrantzituak direz, ni 19 urterekin zeo zer berria ikastea oso ondo datorkit. Zorionak bioi. Seri asko, Badoaz, saria jasotzera eta guk honen bestez emango diogu amaiera gaurko emankizunari, baina gogoraziko dizuet zein izan diren gaurko 3 finalen irabazleak. Lehendabizi txapelketa herrikoian pilotako osoarekin, Beñat Agirrek eta Jon Tapiadorrek 18, Mikel Rodriguezek eta Iker Alemanek 11. Lauterdian Bingen Beitiak 22, Arkaitz Muruak 11. Eta binakako finalean Fermin Arribilaga eta Oier Elortz nagusitu zaizkie 22 eta 19, Josu Igoari eta Aingeru Bernaolari. Besterik ez pilotazaleok, eskerrik asko zuen arretagatik, berriz arte.
Bueno,
Mesedez,